Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Linina Usaia Dario Gorko saioari. Gaur bai, iritsi delako urteko egunik gustokoena. Gaur apirilak 23 liburuaren nazioarteko eguna da. Ongi etorri irakurle guztiei. Omendu ditzagun idazleak. Adibidez, Inigo Astiz. Gaur bere urtebetetze eguna da. Euskal poeta eta kazetaria da Astiz. 2019an Lauaxeta saria jaso zuen Analfabetoa poema bildumarekin. Ohea bere lekuan da. Eta erlojua, eta toaia, eskuila, eta serbileta, gurpila ulkia, etxeko eta kaleko arropak. Dena dago bere lekuan. Kasik oihartzunik ez du oraindik, baino jadanik bat gutxiago gara. Itzuliko dira baina bitartea kartzela. Nostalgiari nostalgia eta zurari anztura. Nostalgiari nostalgia. Nostalgiari nostalgia eta zurari anztura. Nostalgiari nostalgia. Eta gaurko egunez jaio zen Gorka Setien irratsaio honetan asko miresten genuena. Ramon Agirre, Eneko Lasagasti eta Mari Pisolbesekin batera idatzi eta argitaratu zuen bere lehen lan kolektiboa, Susa argitaletxearekin. Eta zergatik ez, Sigrid? Donostiako argiak, laino arteko izarrak, eromen eta erailketaren pauso latzak, zenbat irudi margotu ote diren zure zainen gorritasunean, zenbat musika ziren edatuko kresalaren maitale dena izean. 1985 eman zuen argitara ez sinkronia. Ura ere Susa argitaletxearekin. Eta 21 urteko etenaldiaren ostean heldu ziren haren hurrengo lanak. Aparkalekuko felizidadia, ertzetako inkomunikazioak eta naufragoen altzoa. 2024ko otsailean hil zen Setien 74 urte zituela. Ura ez da gardena, beteta dago, kresala ez da gazia, ez da itxasten, kalatxoririk ez da, kalak bakarrik, zure Espainian itxasoan, zure Espainian itxasoan. Baina tira, liburuen nazioarteko eguna hautatzeko beste bi idazle izan zituzten oinarri, Cervantes eta Shakespeare, biak 1616ko apirilaren 23an hil baitziren. Bueno, Cervantes berez 22an hiltzen, baina 23an lurperatu zuten. Eta Shakespeare, apirilaren 23 hori Juliotar egutegiari dagokio, ez gure egutegiari. Tira, hasiera batean urrian ospatzen zuten, eta azkenik 1930ean liburuaren jaia apirilaren 23ra aldatzea erabaki zen behin betiko. Hori bai, UNESCOk 1985 arte ez zuen onartu. Urte batzuk geroago, erakundeak letran munduarekin lotutako ekimen berri bat sustatu zuen. Urtero hiri bat liburuaren munduko hiriburu izendatzen dute. Aurtengoa Rio de Janeiro da. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes when she walks, she's like a samba that's... Liburuak eta Brasil uztartuta Jorge Mateix de Lima ipatu behar dugu. Gaurko egunez jaiozena, 1883an, idazle, itzultzaile, margolari, politikari eta mediku brasildar ospetsua izan zen, bere lan ezagunena poema bat da, Invenção de Orfeu, Orfeoren asmakuntza. Aizen arroxa kopetan, marea behera, aljofre, perlak, pazko igandeak, eta belauntzi hau kandelari gabe. Azken finean ondartza uarte bat. Beste aurkikuntzarik nahi? Haize hauetatik aratago, hain triste, hain zoriontsu. O poeta vai cantando histórias tão sem história, tristeza e alegria. No seu veleiro sem vela, peixe que voa, ave que é proa. No seu veleiro sem vela, peixe que voa, ave que é proa.
tubarão, homem sem reinado, tem girassol reluzente. Ele é o rei coroado, navegando. Mendago goiuri adarra jotzen Mateix ondo esan dudalako, baina. Zagarra jatzen ez? Brasilgo ondartza epeletatik Islandiako paisaia hotzera joaten bagara ondo ikusten duzu? Bueno, fresko xamar, baina tira guatzen. Gaurko egunez jaio zen Halldór Laxness Islandiar idazlea 1955 literaturako Nobel saria. Nobela bere botere epiko biziagatik eta Islandiako arte narratibo handia berritzeagatik eman zioten. Bere onarpen diskursoa bere amonaz hitz egin zuen. Nere amonak printzipio moral hauek ezarri zizkidan. Izaki bizidun bakar bat bera ere segula ezkaltetzea, nere bizitzan zehar mundu honetako behartsuak eta apalak beste guztien gainetik kokatzea, injustizia jasaten dituzenak inoiz ez taztea, haiek izan zirelako beste guztien gainetik gure maitasuna eta errespetua merezi zutenak. Ba, gora, Halldór Laxnessen Eta bere amona. Amona, hori zen. Hauela maitea. Un denbora gure begiradan, orain arte ez dut aurkitu abagunerik onena, aitortzeko besten aurrean niretzat zu izan zarena, ezkutuko zaindaria itxasargia bidean, babestu nauzu behar izan. Eta nola ez, goazen Ingalaterrara, literaturako izen handiak eman baitizkigu. Adibidez, Pamela Lyndon Travers, gaurko egunez, zenduzena Londresen 1986an, idazle, aktore eta kazetari britaniarra izan zen. Mary Poppins, fikziozko haurtzain ospetsuaren sortzailea. Bigarren mundu gerran, informazio ministerio britaniarrarentzat lan egiten zuen bitartean, Travers New Yorkera joan zen, eta han Walt Disney harremanetan jarri zen berarekin, Mary Poppinsen eskubideak Disney Studiosi sal ziezkion pertsonaia film batean erabiltzeko. Eta horrela, ume askok Julie Andrews gure zintzaile izaterekin amestu genuen. Ekarri azuke pixka bat. Satisfechos tomaréis. Construye el pájaro, su hogar siempre guay con afán, lo veis, sus hojas y ramitas transportar. Pero no obstante su inquietud, su canto va de norte a sur, y su labor convierte en diversión. Con un poco de azúcar, esa píldora que os dará, la píldora que os dará. Baina, tira, naiz eta liburuaren nazioarteko egunak protagonismo handia izan, asteazkena da, eta asteazkenetan badakizuen musika izan nahi dela gure gai nagusia. Bueno, gaurko egunez, duela 9 urte, Beyoncék Lemonade diskoa atera zuen, izenburu bereko 75 minutuko film batekin batera. Beyoncéren ibilbideko diskorik txalotuena izan da, 9 Grammy sarietarako izendatua izan zen, eta 2016ko diskorik salduena ere izan zen. Goiuri, liburen eguna eta zure artista gustokoenaren diskoaren urte hurrena. Gaur ez du zulorik egin. Made a soldier out of me. Daddy made me dance. Daddy held my hand. Daddy liked his whiskey with his tea. Bueno, baina ez badut lorik egiten izan dadia kafe hartu dudalako. Bigarren kafea zehazki. Zer dakar gaurko saioak? Hombre, beste matraka eta gero Goiuri, gure entzulei eskatu diegu haien liburu gogokoen pasarteak irakurtzeko. Ala, matraka ez dute baina egun polita da, izu liburuaren nazioarteko eguna. Oso polita. Doinetatik garatago tartean gartxotun zein letonak bere abesti kutxunen zerrenda ez digu osatu ez. Oporretan da gartxot, biziletan, Normandiatik. Abiz ondo. Baina guk gure doinetatik propio osatuko dizuegu eta gure hortzaroa pixka bat biluzuko dugu. Musika, liburuak, umetako kontuak, kroketak falta zaizkit, eguna perfektua izan dadin. Ba, astera goaz orduan, ez? Bai. Izue, nik jaiegun batean irratsaio bat egitearen baifa sentsazioa daukat. Bai? Sentsazio termikoa, jaiegunaren sentsazio termikoa. Jaiegunaren sentsazio termikoa. Dardara? Kazetaritza. Entzuleo kapirilako 23 ditu gaur eta asteazkena da ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Ongietorri. Zuekin jaun Andreok Pablo Zurutuza irastortza edo Mr. Kazetaritza. Egunon.
Zuekin jaun Andrea Goiuri Ezei Zarandia edo Mixis literatura. Bueno, egunon. Eta izketan ari zaizuen hau ino Asensio Lurruide, mister gaur tontoarena egiteko gogoz esnatu naiz. Bigarren kafeak 976 garrena du apirilak 23, goizak 10 eta 20 izango ditu 12 segundu barru, gu hemen gara 3 zuekin urrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Aizen meneko Agustin Alkaten kantu honekin abiatu dugu gaurkoa 976 garren hau eta maite duten tarteari ateak ere zabaldu barko dizkiogu, naiz eta Pablo Zuruduza badagoen ez dakite beldurraren jauregiaren atarian balego bezala. Bueno, bai, dudak izan dituta gaurkoan maite dutera. Dudak dio farsante. Baina, bueno, badokat. Badokazu? Badokat. Zina zure maite duta? Nire kuaderno berria. Oh... Ez dakit zuek, itxura doka zuek ere kuadernoen frikiak izango zetela, ez dakit, sentsazio hori ematen dit. Izan naiz gehiago, oraintxe dauzkat asko, baina gutxi erabiltzen ditut. Ni, igual gazte intenso bat nintzenean, gaztea ere banaiz, eta pixkat intensoa ere banaiz, baina lehen gehiago izan nintzen, imaginatu, eta hasi nintzen kuadernoak erabiltzen, bat denetarako, bai idazteko nire kontuak, lagunen, edo dozin bileretarako ere erabiltzen, eta pixkat kuadernoak izan zen, normalean urte beten edo bukatzen zen zerbait, eta etapa modukoak katalogatzen dituen kuadernoen bitartez. Eta atzo, kuaderno bat erosen nuen. Etapa berri bati hasiera emanez. Egongo da kazetaritza kuaderno horretan? Ziur. Zer egongo da? Ez dakit, esaten dira zuen azuek hemen. Goiuri Ezei Zarandia, zein da zure maite duta? Bueno, gaur maite dut apirilaren 23. Gaur maite dut liburuaren nazioarteko eguna, niri irakurtzea asko gustatzen zait, eta egun hau oso ederra iruditzen zait, ze liburuak protagonista gisa jartzen dituen edozein egun, zoragarria iruditzen zait, beraz oso pozik nago, eta gaur sekulako pena ematen dit, bueno, esan behar nuen, Katalunian jaio ez izanak, herrialde katalanetan jaio ez izanak, baina ez daukazu zertanan jaio gaurko egunan ospatzeko, beraz gaurpen ematen dit, ez egotea Katalunian, San Jordi eguna guzti zeuneko egunean ospatu ahal izateko, badakit han ohitura dela liburu bat eta La Rosa bat oparitzea, eta hori iruditzen zait munduko ideiarik
politena, zen niri loreak pila bat gustatzen zaizkit, liburuak pila bat gustatzen zaizkit, eta edukitza horrela, aitzaki bat, jendeak zuri liburuak eta loreak oparitzeko, eske, zertarako gehiago ez, eta zuk oparitzeko, no? Eski niri gustatzen zait oparitzea baita ere, beraz, oso pozik nago egun honekin, triste ez nagoelako, herrialde katalanetan, badakit leku gehiagotan ere ospatzen dutela, baina uste dut han bereziki garrantzitsua dela egun hau. Beraz, hemendik mezu bat entzuten ari den pertsona ororentzat. Nik gaur onartzen ditut liburuak eta larrosak, Bai? Norbaitek, Rondia kalea 15, Tolosa, 20.200 postako da. Etorri nahi balin badu gurera, eta oparitu nahi balin badit liburu bat, eta lore bat, oso pozik jarriko naiz. Eta bihar, onartzen dituzu? Karo. Ez da gaurko kontua. Gaur ilusio gehiago egiten zuzenan egin genuen unboxing, Mirena Gurmea beren amorante frantzesarena. Nik gaur, Larrosa lortzen badut, hemen erdian sartuko dut, eta hori izango da zure paria. Bueno, barkatu, baina eske liburu hori nerea da. Nola zurea dela? Barkatu, gutuna zelean ze jartzen du? Lehenengo izena? Goiuri ezeista. Vale, ni naiz goiuri ezeista, ni naiz. Zure izena gaizki da, nere ondo Inigo Asensio gartzen du. Baina lehenengo, bi etatik lehenengo izena zein da? Nerea, liburu hori nerea da. Nahi bat zuen eretzat izango da, tekitxo, hola, argituko dugu errez. Baina eske, klaro, ze morro, esatea, liburu hau oparituko dizut, baina si liburu hori nerea da. Ja. Beste liburu bat oparitzen badidazu, ederto, Barakizu zer duen liburu honek? Eta lore bat ere bai, Inigo? Lorea ere bai, oparitu. Lorea bai, oparituko dizut. Oso ondo. Badu, atzo ikusi nuen poema bat, eta igual, zuekin elkarbanatu nahi duena. Irratia piztu, labadora ipini, leihoak zabaldu. Badut sobera edaririk, gasegurrik, zer leiturik, bunkerrean astebururako. Inguraturik nago labanaz jositako, balkoitik jaurtitako, kolpeka lehartutako gorputzez. Talka eta talka nire kontra, uholde baten legez. Ametxetan ikusi dut, konfetia botatzen, papertxo tolestuak, eta esaten, irakurri, agur, irakurri. Gehiegi edan nuen bart. Zer ezkutatzen ari zinen, irati? Gure aragia da, gure isiltasuna. Egoki iruditu zait, irratia pizturekin hasten den eta irakurtzeko beharra sustatzen duen Mirena Gurmea beren poema hau, 20. konfetia, eta horrela, magiaz beteriko hitzetan, osatzen du liburu hau. Irakurriko du tarteka, ze benetan oso poesia zuzena, oso hitze, ekonomia ederra. Baina novela da. Hau da, guk orain olerki bat irakurri dugu, baina berez, hasieratik bukararaino irakurri behar da, jakiteko zer gertatzen den. Eta zatitan banatuta dago. Ados. Lehen zatia, sirena bat. Eta txakurrak bere zurkutuna bezala lurperatu neuk ez beste inor topatzeko tokian. Horrelaxe hasten da, nola baite, lehen atalaren bide hori. Irakurriko dugu. Nere maite duta da, barre egingo diazu, baina, hola, gertakizunen pilaketa bat da. Ados? Kontua da, badakizue, azken urteotan, nahiko engantzautan nagoela pirauan ibiltzera. Eta gainera, zibiltzea itxasoan, ibaiano? Bai. Itxasoa pixat aztoratuta dagoenean, ibai alasai dagoenean, ibaia urbiziak dituenean, neurri batean. Momentu bat ikusten dituzuna urbiziak, horren nahi sartuko. Baina, esparru guztietan gustora, eta ikasten.
Eta konturatu naiz duela urte batzuk ola karambolaz nere eskutara iritsi zen piragua bat, eta gerora erosi nuena, pixkat, txiki, motz, eta ja beste zerbait behar nuela. Eta konturatu eta bila hasi nintzen. Eta piraguak ez dira merkeak, ez dira bizikletak bezain garestiak, ez dago inflazio hori, eta ez dago hainbeste elementu piragua batean, baina piragua berri bat nire tamainokoa, eta 1.800, 1.900 euron bueltan dabil, eta bigarren eskuan hasiko naiz begiratzen ea zer dagoen, ez gara flipatuko ere. Eta topatu nuen piragua bat, benetan handia, nik ezagutzen dudan baten modelo berria dena, eta oso egokia, eta nun eta Valentzian zegoen. Prezioz eta ondo, pixka borrokatu, pak bat zen, bi piragua, beste piragua txikiago bat, pala pare bat, kubre pare bat, txaleko salvavidas horitako bat, eta ez dago gaizki. Eta, pentsatu non, baino, Valentzian dago, Arajon eta etorri ere, prezioa pixka desmadratzen zaizu. Eta konturatu nintzen, nik apiriaren 27an kontzertu badakoat Valentzian. Esan ezinekin jotzen dugulako, bertako Euskal Etxean, ostiral honetan bidaiatu, larun batean joko dugu bertan. Begiratu nuen eta juistu bidean, 13 minutu desbideratuta, pasako ginateke ondatik, eta furgoneta gainean pirauak batez bi azkenean jarri. Eta, plana borobila. Lortu duten gainatzea nire erantzabe, nire furgoneta bueltan ekartezan. Ni hurrengo gunean igandean Tenerifera noa oporretara lagunekin. 40 urteako espatu behar ditugu, Pablo. Beraz, datorren astean, igabe hariko zarete. Oporretara noa. Eta, hori nahikoa espalitz, duela 3 egun iritsi zitzaidan errenta aitorpenaren gutuna etxera. Eta, ez dut datu zehatzik emango, baina zer den pobre izatea. Itzultzen dizkidate, justu, zehatz eta mehatz, 2 piragua, 2 pala, 2 kubre, txaleko flotatzaile hori, eta ez dakiz egiago zegoen pakean. Horrek, balio duen kopurua. Zondo, Hola, baina zehazki. Bale, galdera badaukat. Zuk uste duzu hau kasualitatea dela? Ez, zera baino beste, badago joera bat hola pixkat esnoba orain dela urte batzuk, igual modaz pasatzen da, nik ez dut kasualitatean sinisten, hau kausalitatea da. Ez, uste duzu kasualitatea dela. Ez duzu sentitzen... Unibertsoa izketan ari dela. Unibertsoa izketan ari dela, edo... Bai? A ber, nola esan, errenta aitorpenaren... Hau patuan idatzita zegoela. Gutun hori iritsi aurretik ere nahiko konbentzitutan egoen erosiko nituela. Ados. Baina, ez dut sinisten hau. Sinisten dute energian, sinisten dute patuan, sinisten dut gauza batzutan gertatzen direla, gertatu behar dutelako, honek ez dizkite energia horiek mugitu bat ere. Bale. Osea, patuan sinisten duzu, baina hau ez da patua. Ez. Bale, ados. Ados. Baina zapatuan kontzertua daukagu Valentzian. Eta patu behar da edo doainik da? Doakoa. Txiste hauek nola labur biltzen dira? Trapata patun. Tira hause nere maite duta, piztiaken bizitsi marabilere, entzuten ari gara, eta urrengo minututxoa eurekin egingo dugu, txomin eta konpainerekin, eta segituan murgiluko zaituztegu gaur liburuaren eguna den honetan, gure entzule, lagun, trebistatu eta bestelakoek, helarazi dizkiguten pasarteekin eta osatu dugun erreportajetxoan. Bai, bizitzi marabilere, eta guki bizitzaren zoragarri hori heldu behar diogu urrengo minutuetan esan da bezala literatura giroan murgiltzeko. Bizitzi marabilere, ze kantu puxka, hemen piztiagena, hainbat lagun eta kolaboratzailerekin batera, osatutakoa.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta segituan mugiluko gara esan da bezala gaurko erreportai honetan, niri teknikak ezpadizkit broma gehiago sortzen, oraintxe bai, entzuteko moduan izango gara entzuleok, goizeko 10:25 minutu ditugun honetan, bigarren kafetik, gure hainbat lagunekin, liburuaren nazioarteko egunari, egin diogun, aitortza edo omenalditxo hau. Minan, Amets Arzaiu Santia eta Ibrahim Abalde. Lehenik bere sabel barruan 9 hilabete, edo gehiago. Gero bularrean, edo bizkarrean, beste zenbat urte. Zure gorputza garbitu, jaten eman, noizbait handitzen zaren arte. Horregatik Gineako fulok badugu esaera bat, eta honela dio. Naiz eta ama bizkarrean hartu eta mekaraino oinez eraman, ez duzu zentimo batez ere ordainduko, ark zugatik egin duen guztia. Gizonak mingaina Espainetatik pasatu zuen. Ez zeukan listurik agoan eta eginalak egin arren, begiak zabaldu ere ez zituen egin. Adi jarri zen, baina isiltasuna osoa zen. Eta hila zegoela pentsatu zuen, infernuaren ateetan zegoela. Izan ere, ezin zen bestela izan. Gerrako irudiak zebilzkion bere gogo, sorgortuan, odolezko irudiak eta haiekin nahastuta, baita beste irudi batzuk atseginagoak ere. Erreka urgardenek bustitzen zituzten soro eta mendi muinoenak. Toti Martínez de Lezearen esne eta estizko lurrak. Baziren behin sagu luze kankailu bat eta sagu motz txaparro bat. Adizkide handiak biak. Topo egiten zutenean, honela zioen sagu kankailuak. Kaixo, sagu txaparroa, eta sagu txaparroak erantzuten. Kaixo, sagu kankailua. Adizkide biok sarritak ibiltzen ziren elkarrekin. Paseatzen zijoa zela, sagu kankailuak horrela zioen. Kaixo txoriak, eta sagu txaparroak horrela zioen. Kaixo somorrok. Batzarre baten ondotik pasatzen zirenian, sagu kankailuak horrela zioen. Kaixo loreak, eta sagu txaparroak horrela zioen. Kaixo sustraiak. Nondik atera dut zatitxo hau? Sagu kontuak liburutik Arnold Lobel idatzitakoa da. Marimuxu Artega portura jaitsi zen, zuzen, belaontziaren pareraino. Bere marinela karelean jarrita zegoen, sagar bat zuritzen. Diosa egin zion Marimuxuri. Ongi etorrian eskatxa, zerbait nahi alduzu? Marimuxuk bezperan asmaturiko koplarekin erantzun zion. Zure musua Espainean, zure loa aldamenean, orain neun atorreskean, gera zaitez nire etxean. Ez bat, ez bi, marinela ziztuan lehorreratu zen, begiak txinpartaka, itsaso handietan ibilia zen ordura arte, Marimuxuren bila, konturatu gabe, eta horregatik zegoen goibeldurik. Eta Marimuxu ere, marineleren zain, egona zen herri txikian jakin barik. Handik aurrera ez batak ez besteak, ez zuten izan bihotzeko minik, luzaroan bizi izan baitziren elkarri musuka. Eta alaxe, biziko dira oraindik, hilez badira, uren gaineko bitxetan eta ipuin honetako hitzetan. Marimuxuren ipuina da hau, mire nagurmea bekidatzia eta begira tradizioaren leiotik ipuin bilduman jasoa.
lehen bizi itzultzen denak irabaziko du opilik handiena, agindu zien amak. Anai arrebek bildu zuten bada egurra basoan, orduan mutilak gorputzeko behar bat sentitu zuen. Itxoin pixka batean, esan zion arrebari, galtzak askatu behar ditut. Ez horixe, erantzun zion arrebak, gero zuk apustua irabazteko ezta? Eta harin abiatu zen neskatila bere adaskekin. Liburu hau Juan Cruz Igerabidek idatzi du, Euskal Herrietako ipuin gaiztoak, denon artean editorialekoa. Arkaitz Kanoren belarraren ahoa. Nor ez da inoiz belar luzearekin zauritu. Aiztoarena baino zorrotzagoa da belarraren ahoa. Baina bestalde, nor ez da belar lehorretan gozoretzan, maitearekin, zimurtu eta amaitu duen alkandora zuri batez jantzita. Nork ez du inoiz praketara txikitako belarra astindu behar izan, etzen aldi hura eta bizitza hura maizitekenik pentsatu ere egin gabe, mandioko eskailerak jeistean. Etzan da, belar artetik begiratzean, hutsaren pareko begitatzen da heroiaren estatua eta handitasunez betea gizon arruntaren segala napala. Arratsaldeon, Aitor Binagret naiz eta Karmele Jaioren Orain hilak ditugu poesia liburua aukeratu dut. Putzuak izeneko poema irakurriko dizuet. Medikuak auskultatzen nauen bakoitzean, neure buruari galdetzen diot, entzungo aldituen aparatu horrekin, nire putzuen plisti-plastak. Jone Gorostartzo. Des egiten. Bihurguneak, aldapak, semaforo eta estopak. Batzuetan mantxo egi, ezinean. Besteetan azkarregi, isunak. Eta erregaia garesti eta gurpilak igatuak. Gidabaimenik gabe jarri zidaten bizitza eskuetan. Inor erortzen denean, barre egiteko joera dago hemen, gure hiri barregarri honetan, munduko beste leku askotan bezala. Eta eroriari begira geratzen da jendea, algaraka edo disimuluan. Erori denak erortzen gara, astean behin edo egunean 6 bider, baina denok erortzen gara inoiz. Jendea zenbat bider erortzen den kontuak atereaz gero, harrigarria litzateke ondorioa. Erortzen ez denik ez dago, denak erortzen gara, era batean edo bestean, behin eta berriro. Baina batzuk erori egiten dira, eta jaiki. Beste batzuek, erori eta zailtasunak izaten dituzte jaikitzeko. Orduan, arazoa ez da erortzea, jaikitzea baizik. Joseba Sarrion Handiaren, idazlea zeu zara, irakurtzen duzulako liburutik. Printze txikia. Idazlea Antoine de Saint-Exupéry. Itzultzailea Patxi Zubizarreta. Pertsona nagusiek aholkatu zidaten boa suge ireki edo itxiekin marrazkiak alde batera utzi eta gehiago saiatzeko geografian, historian, kalkuluan edo gramatikan.
Alaxe utzi nion bada 6 urte nituela pintore ospetsu izateko ikasbideari. Ene lehen eta bigarren marrazkiekin izandako porrotak gogogabeturik utzi ninduen. Pertsona nagusiek ez dute berez ezer ulertzen, eta aurrentzat nekagarria da beti ere argibideak ematen ibili beharra. Beraz, lanbide bat hautatu behar eta hegazkinak idatzen ikasi nuen. Gutxi asko mundu osoan zehar hegaldatu naiz, eta jakina geografiak asko lagundu dit. Lehen begiratu hutsarekin banekien Txinan, Arizonatik bereizten. Gauean galduz gero oso lagungarri gertatzen da. Gainerako emakumeak etsaitzat hartuta iritsi da amatasunera. Txiki-txikitatik haiekiko lehia ulertu du biziraupenerako bide bakartzat. Haien ezineramana sumatu uste izan da, gainetik kendu, gainditu, zapaldu, irabazi egin behar izan die, beste zango, beste hitz, beste poemei. Baina beti dago norbait ezinezko digertuago norbera baino. Orain, beso batean aur negartia, bestean erosketaz beteriko gurdia, badaki norbaitengan bilatzekotan, noizbait bere ezinen errudun egin zituen horiengan guztiengan bilatu behar duela, babesa eta heldulekua. Ez da erditzea. Jone, Gorostarzu. Egia da bai, urduria izan naiz beti. Ikaragarri urduria. Eta alakoxea naiz orain ere. Baina eroa naizela, zergatik diozue hori. Eritasunak zentzuak zorroztu dizkit, ez ezabatu, ez da moteldu ere. Ororen gainetik entzumena zorroztu dit. Gauza guztiak entzuten dituen, lurrekoak eta zerukoak. Infernuko gauza asko entzuten dituen. Nola izango naiz bada eroa. Entzun zeinen osasuntxu, zeinen lasai kontatzen dizuetan historio osoa. Edgar Allan Poeren bihotz salataria, koronabarrok itzulia. Arratsaldeon. Ekaitz Goikoetxea naiz eta zuen proposamenari erantzunez, berriki Arrebak, Irati Goikoetxeak, Elkar argitaletxearekin argitaratutako Herriak ez du barkatuko liburua gomendatu eta bertako pasarte bat irakurriko dizuet. Zergatik, galdetu zion, hantxe, denen aurrean. Zergatik, amak aita hiltzela, aita hiltzutela, aita hiltziotela, esan zionean. Zergatik, amak ez zion erantzun. Esan zion etxera joan behartzuela, lasai egon behartzuela, bere burua babestu behartzuela eta ez pentsatzeko ezertan. Bihurtzeko burua zulo. Eta amak hori guztia esan bitartean, oianak pixa egin zuen galtzetan. Gainean, isilik, infinituki isilik. Inork ez zion ezer esan, sentitzen dut, eta sentitzen dugu, eta hemen gaude, eta ikasketengatik lasai. Hori guztia entzun egin zuen, baina inork ez zion ezer esan. Herriak ez du barkatuko, Irati Goikoetxea. Hasieran puntu txiki bat zen, atximurkada bat. Onain handiekia da eta astuna. Sabelean egoten da normalean. Bai, normalean bai, batzuetan salto egiten eta mugitu egiten da, eta beste alde batzutan eragosten nau. Baina min handiena sabelean ematen dit.
Pentsatzen dut izango dela gauza gehienak hor ditudalako gordeta. Tximeletak, zuloak, korapilloak. Agian hori baino ez da, indigestioa, sabela hainbeteta izateagatik. Orbanak, burbuilak eta kremazko bombak. Hau da Matilderen istorioa, baina Tristanen istorioa ere bada. Nere gomendioa Naiara Palacios eta Silvia Manzanaren liburu hau da, oso berezia eta gainera ditzu ilustrazio batzuk superpolitsak direnak eta istorioa da oso polita. Udaberria guta zahaztu zen urte hartan, Marisa Zubiri. Batzuetan zure izena esaten dut lasai, eta nire zauriak sendatzen duen baltsamoa da, eta lagungarria da aurrera egiteko. Baina besteetan, gehienetan, zure izena ahoskatzerakoan, ahotsa itotzen zait eztarrian, eta korapilo batek mututzen nau. Begiak lausotzen zaizkit eta zorabio ero batek astintzen dit gorputza. Zure izena nire izana. Zure izena nire izarra. Zure izena esan nahi dudan hitz bakarra. Zure izena nire hizkuntza osoa. Zure izena, oraindik, askotan, ahoskatzeko gai ez naizen hitz magiko hori. Kanta hori. Otoitz hori. Zure izena izenik goxoena. Kutxunena. Maiteena niretzat. Cuentos para adultos liburu ilustratu eta musikatutik. Dora Salazar, Arkaitzkano eta Jose Arrasenperena. Txehov versus Yahoo. Anton Txehoven esanetan, hirubide arditzake pertsona batek bizitzen. Eskuineko hautatuz gero, otsoek irentsiko zaituzte. Ezkerreko hautatuz gero, zerrorek irentsiko dituzu otsoek. Erdiko hautatzen baduzu, zure burua irentsiko duzu. Yahoo txaten arabera badira beste hiru. Available, itxura penagarria, el niri. Bizi, bai, interesgarria berori, izaki arresitua, invisible, ez zaituzte ikusten, ez zara existitzen. Ikustezin izatea hautatzen dut, zalantza izpirik gabe. Eta ikusezintasuna hautatzen duten haiekin soilik izan dezaket etorkizun bat aman komunean. Maite dut beste izaki ikustezinekin gutun trukea. Maite dut haiek marraztea, haiek ni marraz nazaten. Maite dut haiekin. Sistemak akats bat detektatu eta itxi eginda bapatean, baliteke azken aldaketak ez gorde izan. Lagun izoztua, Joseba Sarrionandia. Bikote maiteminduak saiestuz eserleku librea topatuko duzue. Tracy Chapmanen boz argia entzungo da. If not now, then when. Eta giroa leuna izango da. Erdiluna, lasaia, aproposa hitz egiteko. Baina instantean ez dakizu zer esan. Ez Maribelek, ez zeuk. Iragandako denbora guztia, egun atalak, urte zatiak, mende birrinak, distantziak, dena derrepentean bien arteko aire estuan pausatuko balitz bezala. Eta hitzak, nagiak eta desegokiak, sentituko duzuen emozio baino askozaz txikiagoa izango da. Eskerrak etorri zarela. Eta eskerrak hemen gelditu zarela, esango dizu Maribelek. Lekuak benetakoa emanen du. Baina ez zaude ziur. Musikak eta argi jokoek eraginiko ekaitz eta irrealitate giroan. Orduan, esben helduko da, eta berehala etengo duzue solasa euskararik entzunen zezan. Zer pasatzen da ba? Galdetuko du berak. Ezerrez, esango duzu. Benetan? Bai, benetan. Hori gezurra da, ez? Isilik geratuko zara. Orduan, zerbait pasatzen da eta hobe dut hemendik alde egin, esango du berak. Eta biok bakarrik geratuko zarete berriro. Zuretzako moduko pasaporte bat ekarri dut. Eta zer egingo dugu? Zer egin nahi duzu? Egin dezakegu zeo zer elkarrekin? Bai. Oraindik ere ez duzu, begien aurrekoa den arren, Maribel eta biok espazio berean izatearen ziurtasunik izango. Besoa luzatu, zure eskuaz bere aukitu, eta hala ere hurbiltasun hori ez zelan frogatu ezin balitz bezala. Ez duzu inora itzuli beharrik? Ez, eta zuk? Nik ere ez dut bestelako asmorik. Orduan, badugu denbora, esango du Maribelek.
denbora dugu azkenean. Maggie Nelsonen Argonautak irakurriko dut. Bartesen esanetan, maite ez daitut dioen subjetua argonauten parekoa da. Izan ere, haiek bidaian ari direla, itsasontziaren zatiak berritzen eta aldatzen baitituzte, baina itsasontziari berari izena aldatu gabe. Denborak aurrera eginala, argo itsasontziaren zatiak berritu eta aldatu daitezkeen eran, eta itsasontziak izenari eutsi, berdin gertatzen da maitaleak maite zaitut esaten duenean. Esanahia berritu egin behar da esaldia erabili aldiro. Izan ere, horixe baita hizkuntzaren eta maitasunaren langintza. Esaldien ñabardurak eranstea, beti izan daitezen berri. Pedro Daguerre Azpilikueta, Axular, Sarako Retorak idazitako Gero liburuaren 8. ahapaldia irakurtzaileari mintzatzen zaiona. Eta nola dio? Badakit, halaber, ezin edan naitekeiela eskuarako mintzalde molde guztietara, zeren anitz moldez eta diferenteki mintzatzen baitira Euskal Herrian. Nafarroa garaian, Nafarroa beheran, Zuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Alaberrian eta bertzean hitz lekutan. Batak erraiten du behatzea eta bertzeak so egitea. Batak asarretzea, bertzeak xamurtzea. Batak jilkitzea, besteak jalgitea. Batak atea, besteak borta. Batak erraitea, bertzeak esatea, batak irakurtzea, bertzeak leitzea, batak liskartzea, bertzeak harkartzea, batak hauzoa, bertzeak barridea, batak aitonen seme, bertzeak zalduna, finean bat bederak, bere gixara, antzura eta moldera. Ez dituzte eskualdun guztiek legeak eta asturak bat, eta ez eskuarazko mintzatzea ere, zeren errasumak baitituzte diferent. Baina, zeren komuzki, alaizkribatzea, nola mintzatzea, nori bere iduritzen baitzaika oberenik eta ederrenik. Eta ene haur ezpaita zeurea bezala, ez, otoi, argatik arbuia eta ez gaitzerran, unetzaz kontenez pasara, egizuzuk zeure moldera, eta zure herrian usatzen eta segitzen den bezala, zeren ez naiz ni hargatik bekaiztuko, eta ez muturturik gaitzez ilarriko. Aitzitik, haur da nik nahi nukeien gauzetarik bat, enen txeiu apur hunek kilikazinitzan eta gutizia bertzen txeiu hobeagoa baten egitera, eta ene hemengo falten ere erremediatzera. Zeren halatan, ez litzateke eskuar hain labur, eskas eta ez hartxi, nola munduak uste baitu eta baita duka dela. Horai badirudi eskuara halke dela, arroz dela, ez dela jendartean ausart, entregu, pitore eta estrebe. Zeren, hare bere herrikoen artean ere, ezpaitakite batzuek nola iskriba eta ez nola irakur. Baldin egin balitz eskuaraz, han bat liburu nola egin baita latinez, frantsesez edo bertze erdaraz eta hizkuntzaz. Ek bezain aberats eta konplitu izan nintzen eskuara ere. Eta baldin ala ezpada, eskualdunek berek dute falta, eta ez eskuarak. Zer esango dizuegu, liburuaren naziarteko egun on guztioi. Naiz irratian, bigarren kafea.
Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 1.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Dagoizeko 11.1 ditugun honetan, bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, ez Bilboko estudiotara goaz, Itxaso Leonankidea antxe dugu eta. Egunon, Itxaso? Kaixo, egunon, goiz honetako albisteetako bat da, Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak 7% langabezia tasarekin eta aurreko hiruhilekoan baino 1.300 langabe gutxiagorekin itxi dutela 2025ko lehen hiruhilekoa, baina okupazioare jaitsi egin da. 5.400 landun gutxiagorekin Eustat Estatistika Institutuak landu ditu datuok, langabeak 74.500 direla zenbat etxi du eta landunak berriz 991.500 dira 2025ko lehen hiruhileko honetan. Eta urrunxago goaz, lehen ere aipatu dugu, Frantzisko Aita Santuaren hileta larunbatean izango da Done Petri plazan, baina gaurtik gorpua Vatikanoko basilikan da fededunen omenaldia jasotzeko. Hiletan mundu osoko estatu buruak egotea aurre ikusita dago, eta Giovanni Battista kardinalen kolegioko dekanoak zuzenduko du. Amaieran, Hilkutxa Santa Maria Nagusiaren basilikara eramango dute, bertan lurperatzeko Aita Santu Argentinarrak bere testamentuan idatzitakoari jarraituz. Eta gaur, 9:00 aurrera eta otoitzune baten ondoren, Kevin Josef Farrell kardinalak gorpuaren translazioa abiatu du, prozesioa Santa Marta plazatik eta Protomartires Romanos plazatik igar ondoren, Done Petri plazara iritsi da, Vatikanoko basilikan amaitzeko esan bezala. Kardinal Kamarlengoak zuzendutako liturgia amaitostean hasi da fededunen bisita, eta Aita Santuaren gorpua behilatzen diraute bertan uneotan. Besterik ez, oraingoz 12:00 jarraituko dugu informazioa berritzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk ere aurrera jarraituko dugu hementxe bigarren kafean, eguerdiko 12:00 informazio gehiago hemen naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:02 minutu ditugu, eta gure nolait esateko doinuetatik garatago partikularrean murrilduko gara. Haurtzaroko, ez dakit, usaina harrapatu nahian. Ez dakit, zuek baditu zuen hola buruan haurtzaroan markatu zintuzten, erabate entzun zenituzten, hola pixkat raiatura arte jarri zenituzten disko edo kantu kutxunak. Bueno, asko egongo dira, baina nik kontatu nahi dizuet, nire jaunartze egunerako eskatu nuena. Egizue, orain jaunartza geroz eta jende gutxiagok egiten du, gure garaian ere ni umean nintzela, nik uste dut nire gelakide guztiok egin genuela opariengatik edo festarengatik behintzatez, jaunartzea egiten zen aitzaki bat egitzagatik ospatzeko, egongo da jendea, benetan fedearengatik egiten duena, baina, 8-9 urterekin pixkatzaia iruditzen zait hori erabakitzea. Gehienok festarengatik egiten genuen, eta opariengatik askok. Eta orduan nik, galdetu zidaten, zer nahi nuen, opari gisa. Kontua da oso ohikoa dela, ez dakit bizikletako oparitzea eta horrelakoak. Ez baina nonbait niri ikusi zidaten bizikletarenak ez zidala interes gehiegirik egiten eta galdetu zidaten. Zuri gaur aparituko dizute bizikleta bat? Gaur aparituko dizute bizikleta bat? Osea, liburua ez, La Rosa ez, baina bizikleta bat bai. La Rosa koloreko. Zer? Bai, zutan eri? A ber, baina, oparituko didate? Bai, opari saiakera bat egingo dute. Ala. Bai, gogoratu naiz. Etorkizuna irakurri dezakezu? Bai, oraintxe gogoratu naiz etorkizunan gertatuko den ontaz. Horra bezi badago, Bai. Hartu gitarra, Pablo. Doinetatik aratago. Kontua da, nire jaunartzegunean ez zidatela bizikletarik oparitu. Eta galdetu zidatela, zer nahi nuen.
Eta nik batetik nahi nuen Disneyland Parisera joan. Baina bestetik disko bat nahi nuen. Baina ez nekien oso ondo ze disko nahi nuen. Eta orduan, esan zidaten, bazuk esan ze musika edo ze disko nahi dituzun eta guk bat aukeratuko dugu. Eta uste dut oso ondo erakusten duela nik txikitatik eta gaur egun ere badela nere ezaugarri bat, beti ze gusto desberdina izan ditudan. Kontua da, nik Inigo, Pablo, eskatu nituela 3 disko eta esan niela nire familikoei beraiek erabakitzeko ze disko. Eta diskoak ziren. Alixiak izan diskoa. Zaten, orain petxatzen dudalako. 8 urterekin nondik ateratzen nuen Alixiak izekiko gusto hau eta Rhythm and Bluesarekiko gusto hau. Zenbat urte zenituen? 8. 8 urte. 8 uste dut, bai. Eta orduan, 3 disko ziren. Eskatu nituenak eta aukeran. Alixiakiz? Ze sofistikatu hau me hori, Bai. Melody? Melody gaur egun... El baile del gorila. Karo, urte hartan ospetsu egin zen El baile del gorilarekin eta gaur egun ere ospetsua da hemendik gutxira Eurovision Europako abesti lehiaketan Espainia ordezkatuko duelako eta orduan badabilelako orain promoa egiten eta horrela. Bueno, Alicia Keys? 2003 o 4. urtea zari gara, ezta? 2003. 2003, The Diary of Alicia Keys izan daiteke diskoa? Hori da, bai. Karma. Nahi hau zu If I Ain't Got You. If I Ain't Got You, hoi da top. Imaginatu 8 urteko neskato bat. Gozatzen abesti honekin, Jarri altu goñoa. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before, but that life's a bore, so full. Vale, ondo, baina urte hortan ere melodik atera zuen TQM, te quiero mucho. Ez dut gogoan diskoak nola izena zen, nik badakit 2004an atera zuen melodia, baina nik uste 2003koa dela. Ez, nik melodia ezagutzen nuen El baile del gorilaren gatik. Igual 2002an ere, urte horietan oso sortzaile ontzen, Ez, El baile del gorilaren gatik eskatu nuen nik melodiren diskoa. Alicia Keysek eta melodik ezaukatela bat ere zer ikusirik. Ole, mi niño! Hostia, pianola txungoa, Hau zen 2003ko diskoari hasiera ematen zion kantua. Bueno, bantzadenez niri gustatzen zitzaidan. Baina igual zuri gustatzen zaizun gehiago, hau. Voy cortando el aire y si me dan cuerda ya no hay quien me pare. Soy una rumbera. Pianolak gehiago gogorrak, Kasiotone, Ez que rumbera bat nintzen, egia da. Pixkat, arkumearekin edo tortzen ziren kasiotonea, ez? Buah, eske. Koreografia eta guzti zaukan, vale. Alicia Keysen sofistikaziotik, esan dezakegu, Alicia Keys sofistikatua dela, eta oso piano jotzaiona, melodira. Eta 3. disko bat ere eskatu nuen. Zela Hilary Duff, ezagutzen nuela nik, agertzen zelako Disneyeko pelikula batzutan, eta Lizzie McGuire telesaia egiten zuelako, eta asteburutan nik telebiztan ikusten nuelako, Hilary Duffek Metamorphosis izeneko disko bat argitaratu zuen uste 2003 urte hartan izan zela, eta orduan nik esan nien familikoei So Yesterday negarra egin dezaketa besti honekin, Change your life
If you wanna, you can change your clothes. Ba, 3 disko hauek eskatu nituen, eta aukeratu egin behar zuten 3etako bat. Eta Hilary Duff aukeratu zuten. Eta Metamorfosis diskoa baritu zidaten. Eta Metamorfosis diskoa daukat etxean, uste dut dela lehenengo diskoa goitik behera ikasi nuena, letrak ikasi nituena, traken ordena banekien zein zen, zein abesti zetorren bestaren atzetik, goitik bera behin eta berriz, gehienetan entzun dudan diskoa izan daiteke, Hilary Duffen Metamorfosis hau, hori, nire jaunartze egunean oparitu zidatena, gerora askotan pentsatu dut, eskerrak hau aukeratu zuten eta ez Melody. Zegia da, Melody etzaidala asko gustatzen orain, eta urte hartan, gustatzen zitzaidan bakarra zela Elbai del Gorila abestia, eta Hilary Duffen abesti gehiago gustatzen zaizkit, eta Melodyrenak bakarra. Alicia Keys oparitu izan bariate ere, oso ondo. Uste dut gainera esan zidatela, Alicia Keys ez zidatela sinistu, esan nuenean. Zarrentzako. Hori nahi nuela zarrentzako zela. Eta orduan, Hilary Duff, eta nire, aurrenera bezaro, 8, 9, 10 urte nituenean, gehien entzuten nuen diskoa, hau zen. Agian beste nonbait denongo zinateke Melody oparitu izan balut. Agian, jarrigo, eman, burbera. I'm just a bird that's already flown away. Left it off and let it go. And when you wake up, it will seem so yesterday. Haven't you heard that I'm gonna be okay? If you're over me, I'm already over you. If it's all been done, what is left to do? How can you hang up if the line is dead? If you wanna walk, I'm a step ahead. If you're moving on, I'm already gone. If the light is off. Eta esan berri zuet, hiruak, emakume puska iruditzen zaizkidala, Hilary Duff oso referente ona iruditzen zaidala, ze bere ibilbidean zar gainera ez du eduki horrela, ez dakit, polemikarik edo, naiz eta, polemikak dituzen abeslariak ere izan daitezke referente honak, baina uste dut, Hilary Duff diskurso interesgarri bat duela, artista interesgarri bat dela, eta izu posten naizela nire lehenengo oroitzapena hola diskoa bere osotasunen bezala Hilary Duffen Metamorfosis hau izateaz, ze gora Hilary Duff, noski? Gaur egun ez du musikarik egiten, baina. Bueno, eklektizismo musikala Goiuriren haurtzaroan. Eta gaur egun. Eta gaur egun, Pablo Zuedoni. Zuzu. Jo, venga, nik handik hasiko dut. Hasiko dut, nik hautatu gabe nire buruan erabat sartuta egon ziren kantuengatik. Igual zuzenekoa beharrean. Gauean ikusi ditut malako bi umeltzen tristuraz begi neugari begira taura neri bihotz goibedak irrifargaderi. Gero nahi duzue sortzailea ez izatea pixkatola dramatikoa, pixkatola moñasare lagunen batzuk. Nere lehen harremana musikarekin esango nuke, zegoela nera nahiaren Walkmanean, ez dakit Sony Walkman bazen, nago seguru, baina kaseteko Walkman horietakoa, eta zegoen JVC finta batean grabatutako Akelarreren disko batekin, eta tartean Juanma Labandibarra hotxean, badakizue Akelarrekero abeslari asko izan dituela, Jesus Mai Lopetegi gurean izan dugu, Anje Dualde, Patriz Dumora, baina kantu hauek taldean egontzen bitartean, batzuk behintzat registro batik eta beti Juanmak abesten zituen, eta Malkobi izan zen enganchada absoluto bat, eta zan anaiari den Aitor utziazu, eta rebobinatu aurrera eta atzera, eta
malgoz bete ez dadin gure mundua. Top, Malkobi. Hau izan zen lehenengotakoa. Badakit nanaia artean zegoela Bryan Adamsekin erabat engantzatuta, eta gero niego nintzen Bryan Adamsekin erabat engantzatuta. Azken aldian gutxi entzuten dut, ja, desente urteetan, baina ontzien urteak, zuzeneko DVD-ak eta erabat tragatzen nituena. Eta uste dut, bai pixkate, zuk aukeratu gabe, ze herentzia musikala, baina ari naiz hitz egiten, ez dakit, 5, 6, 7 urte nituen hartan, bai pixkatola dualidadea, akelarre, ez dakit eganen zerbait ere etxetik ibiltzen zen, baina hori eta Bryan Adams izaten ziren anaiaren referentziak. Urtza minonek daraman mindura, naiz eta gau hontan honela izan, merezia dupena nega egitea. Horrela, lehenengo kolpe bat. Baina, etxean sartu zen disko bat, eta disko hori ja CD bat zen, eta Magnavox markako CD irakurgailu horretan ja nik kudeatzen nuen, eta disko hau egin nuen R. Una vez más, casi continuamente vuelve a caer y volverá a equivocarse. Mucho más fuerte si cae. La vida es un hilo en equilibrio que al separar dos puntos equidistantes. Pentsatu, bederatzi urte nituen, nik zait kantoa bentzun dudan orduztik, eta dakizkit letrak goitik bera. Eta ulertzen zenituen? Osa, ulertu letrak, agian bai, baina ulertu benetan zer esan nahi zuen? Bai. Laura Pausinek esaten duenean, Marco se ha marchado para no volver. Somos dos puntos equidistantes, osa, zertaz ari zen bazenekien? A ver, ez, amodioa akaso hainbeste nuen ulertzen. Ekidistantek zer esan nahi zuen, bai. Hori bai, Behatzi urteekin nioso umerre pipia nintzen. Hitzak ulertzeaz gain, esan nahia ulertzen zenuen. Uste dut ez. Ez da posible. Pentsatzen dut ez. Ezin dut jarri nire bederatzi urteko ume hartan, baina esango nuke, badaudela gauza batzuk ez. Hori bai, ekidistante enziklopedian bilatuko nuen bestela. Hor bat zegoen, espasa ez, beste bazen. Enziklopedia hola horixika potolo bat. Eta bida, hemen dauket anekdota bat, ni hor, hasi nintzen kantuak egiten, oraindik instrumenturik jo gabe eta ezer, akordeoia ere giro haietan hasiko nintzen jotzen, baina etzen oso instrumentu kompositiboa momentu hartan, orain akordeoarekin komposatuko nukeen, baina bueno, ez dut egiten, piano edo gitarrarekin egiten dut ez, baina neranaiak bazuen, zera, nola zen, Baskonia saskibaloi taldeak bazuen, noren kontra izango zen, Estambuleko saskibaloi taldearen kontra jokatutako Europa finaleko bufanda bat. Eta antxe jartzen zuen, ez dakit, 1983 finala ez dakit zer, Estambul. Nikenekin Estambul non zegoen. Baina, komposizio astapen horietan egin nuen rima bat Estambulekin, gazteleraz, nik ezkuntza guztia orduan, etxean dena oso ordera zen. Estambul azul. Hor rima oso politia zegoen. Oso erreixa, oso simplea, oso basikoa. Eta hortik urte gutxi dara konturatu nintzen, eze mierda rima hori. Hori debegaduta, osea. Eta hortik urte batutara entzun nuen Joan Manuel Serrat esaten, para que pintes de azul. Desde, nola da bestia, Mediterráneo izango da ez,
desde no sé dónde a Estambul para que pintes de azul aquellas noches de invierno, ez? No, bida, ez zegoen gaizki herrima hori gero serratek egin balin mazuen. Bueno, hori da pixkat testu inguru... De Algeciras a Estambul. De Algeciras a Estambul, hori da. Testu ingurua. Eta, zorionez, ni jaio nintzen urtean, Stingek kaleratu zuen bere lehenengo bakarkako diskoa. Eta hor bat zegoen ja... magia asko, eta niretxean Stingen diskoak ere sartzen ziren, beraz, zerbait egon zen pixkatola arroago sentitzeko moduko ere. Free, set them free. Free, set them free. Free, set them free. If you need somebody, call my name. Eta gainera hemen badago historia bat inoiz kontatu izan duguna, Sting sortzaileak, Gordon Matthew Salmonerrek, zerarekin, bere horreko taldearekin, izena saiazu, joan egin zait. Zer? Stingen taldea. The Police. The Policeekin, bazuen kantu bat, pixkat, nolabait, konpondu behar zuena Stingek, ez berak sentitzen zuen, Every Breath You Take abestu zuenean, bazegoela hor pixkat, 1985 ja bakarkasi zenean, ojo, nahiko pentsakera goiztiarra da, toksizidadetik ies egiten hasteko, 85ean konturatu zen, ostras, Every Breath You Take hortan, pixkat kosifikatzen edo pixkat zu behartzaitut eta zure arnazako hitz eta pixkat minetik. Anegongo naiz arnaz hartzen duzun bakoitzean. Hori da, bai, bazegon horrez, toksizide romantikoaren usaina, ez? Eta akosatzaile eta segura eta... Eta orduan bere bakarkako lehen diskoaren lehen kantua, izan zen If You Love Somebody Set Them Free, norbait maiten bedauzu, utzi ezazu libre, eta, bueno, hemen hasten da bere bidea. Eta hemen bazegon ja beste musika giro bat, eta bueno, guztiek eraman ditut nirekin, eta oso kuriosoa da, ze duela 8 bat urte edo, Laura Pausinik egin zuen entrevista bat, Espainiako kateren batean, eta gurasoen etxean bilela, eta ikusi nuela, ze etxean ez dut telebiztaik, eta ez dut ikusten, baina nunbait ikusi nuen, harrapatu nuen nunbaitetik. Ikusi zuen Laura Pausineren bideo bat jartzen diotela, zale baten etxeko bideoa, eta zale horrek etxean daukan guztia, daukan Laura Pausiniren aurpegiarekin forratuta edo dena, dauzkan katiu guztiak Laura Pausiniren aurpegiarekin dira, dutxan mikrofono bat dauka eta Laura Pausiniren abestiak soilik jotzen ditu, bere atean Laura Pausiniren aurpegi bat dago, bere maindireak Laura Pausiniren abestien letrak ditu, eta jartzen diote bideo hori Laura Pausiniri. Eta oso interesgarria da ikusten Laura Pausiniren aurpegia, momentu horretan ze lehenengo irudia ikusten dutenean Laurak esaten du, ez? Eta ze zale jatorra, eta wow, oso nire musika asko gustatzen zaio, eta orduan da, bueno, ez? Begirune pixkatekin bideoak aurrera egina Laura Pausini nola beldurtzen doan. Ze beldurgarria da benetan oso beldurgarria. Irudi hori, terrible. Marco se ha marchado para no volver. El tren de la mañana llega ya sin él. Es solo... Bederatzi urterekin diskoa tragatzen nuen, gero hasi desegiten romantizismo guztiak. Kontua da, Laura Pausinik duela urte batzuk eman zuen entrevista bat, eta esan zuen, hombre, Marko joan zen hartan, nik 17 urte nituen. Eta pentsatzen, ostras, disko hau egin zuen 17 urteko nerabe batek. Tú piensas en mí,
a nadie. Eta berrentzun nuen diskoa, biluran indoan zerbaitera, eta bide guztia nuen diskoa goiti berantzuten, eta pixkat kontestu horretan jartzen, ez? Bale, zuk entzun duzu diskoa 9 urterekin, Goiurik Leno ondo azpimarratu bezala, ziurnik gauza asko ezin ondo ulertuta, eta aldiz, Laura Pausinik idatzi zuen diskoa, bueno, diskoaren zati bat, diskoa igual beranduxeago idatziko zuen, baina Laura Pausiniren bizipenak disko honetan nerabearo amaierako bizipenak dira, ez? Eta orduan, ostras, hor ere zerbaitek gerrak egin zidan, bai. Miro mi diario tu fotografía con ojos de mucha. Bai, diskoa gaztelera zatera zuenan 20 urte zituen. Diskoa osatu ondu kantuak egin, 17 urterekin egin zuen, beraz. Ez da izan Laura Pausini zalea, iasan? Nien nintzen oso, bere azken urtetako entrevistak ikusi ditudan arte, eta gustatu zait bere, ja, pixkat posizio politikoa. Pixkat bere, bai, emakume autonomo indartsu eta pixkat, bueno, canto hauetan cuando conseguí ir a Soralolo, a su casa, y lo que ponerme el albornoz con el que se rozó en Ciro, la foto que me hice hace 20 y tantos años, y la comparativa de 20 años después la tengo aquí. Esto tengo monederos de Laura, la carcasa de Laura, la lata de Laura, la alfombrilla de Laura, todo. Hay creaciones que he hecho yo y otras que por el contrario compran. Siempre yo intento ser original y no tener cosas que tiene todo el mundo. Esta es mi mesa del comedor. He intentado pues, que salga Laura también, que nos acompañe en nuestras comidas, en nuestras cenas con mis amigas. Esto es una de las canciones preferidas para mí de Laura Pausini. Y he puesto los LED, he hecho el marco. Ahora vamos a entrar a mi zona de descanso. Y aquí pues tengo el armario con todos los diseños que voy haciendo. Laura Pausini jartzen du horpegia con mi pijama. Son partes curiosas de mi habitación. Se pueden ver las diferentes camisetas que he ido consiguiendo a lo largo de los tiempos. Y algo curioso, mis amigas con la broma, que son muy graciosas, me regalaron un conjuntito de Laura Pausini. Estos son fotillos de Laura y mías también mezcladas. Pues ahora, en lugar de tener azulejos como todo el mundo, lo más común, pues yo he tratado de poner fotos y que no sea todo. Nik dakatan edo datzuk bezala, nik ditut bi arreba zar, Ane eta Maia, eta nire arreba nagusiena, Ane da. Eta zen orduan, CD-a kopiatzen eta aresen eta deskargatzen zik de bazekien hori, eta orduan, nik egin nion eskakizun bat, Aneri mesedez, nire lehenengo CD-a, nik azala, nire CD-a eta nik gordetako nire logelan, gordetako CD-a da, Justin Bieberren abestien rekopilatorio bat. Baby abesti famatuarekin obsesionatuan egoelako, nik ba hori, zakit, 8 urtekin, 7 urtekin. 2010 da disko. Ba, nik 8 urte izango dut. Oi. Ekin guztia, rapa eta guzti. Erakutsiko diguzu. Ez dakit ja, gian. Bale. Claro, inglés hartan. Osan ez, garaiko inglesean, nire garaiko inglesean, zela, asmatzea. Bani. Espectacular. We'll never, ever, ever be apart. Are we an item? Girl, quit playing. We're just friends. What are you saying? Said there's another and look right in my eyes. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like baby, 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 no, like baby, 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 oh. You'd always be mine. Gainera, gogartzen dut, bere garaian, nire arrebanek oso ondo marrazten du, betidanik, eta CD hartan, abesti zerrenda idazteaz gain, margotu zuen Justin Bieberren irudi bat, oso polita, eta zen superpolita denik. Jo, ez bonita, ze detalle. Bai, ez dakit non dagoen CD hori hori nahi, esan baina. Hori izan zen, bueno, gutu eta. Ez hori izan zen, lehenengo CD-a. Lehenengo CD-a. I'll buy you any ring and I'm in pieces. Baby, fix me and just shake me till you wake me from this bad dream. Umea hotxa daukan hemen Justin Bieberrek, Claro, bera oso gaztetxoa zen. Orain ere gaztea da, 31 urte dauzka. Izango zituen amasei, baina, claro, hemen... Disko 2010koa da, bea 94koa da, 5 urterekin grabatuko zuen. Hotx horrekin, Justinena bai izan zela eromena zaleen aldetik, Honi gatzen naiz, gara jortan gainera ninagon, superfanboy,
Osea, orokorrean, ez pop izarren oso zalean nintzen. Nik gotzen ez nikokin ditun Justin Bieberren CD hori neukan, marrazkiarekin eta gero bergaraian ere, kanturik ez gogoratzen nik uste izango zela gehiago fenomenoa, baina nik gogoratzen ez, neukala Joe Jonasen poster bat oe gainean. Jendeak Virginia izaten duen tokian, nik Joe Jonas neukan. Zinik daukama Virginia. Bueno, ja gaur egunez, baina, tipo, ez, etxe zarretan, oe gainean. Egoten den karratu hori, nirea Joe Jonasen. Eta nik ia luze utzi nuen, Justin eta Joe bezala. Wow. Nahi dugu argazkia, Pablo, zuturuza hile luzearekin. Bilatuko edot. Bilatu. Kontuazen, zuk izan nahi zenuela beraiek bezalakoa. Noski, eta hortan nabil oraindik. Bai. Niri gustatzen zitzaizkidan Justinen argazkiak, baina bera gustatzen zitzaidalako. Ez bera bezalakoa izan nahi nolako. Zago gaizki. Bilatuko eta argazkiren bat. Ez dago bere momentu honenean Justin Bieber, Ez dakik guztelari den gertatzen, zurrumurru asko daude, baina ikusi dugu, aritu dela bi hurrikeritan koatxelan. Bueno, bi hurrikeritan izan bada, gaitzarri baina bai. Bi hurrikeritan esan dut, ez dakigulako oso ondo zer gertatzen. Aizue, Pablo, badaukazu beste... Bat. Ez dakite, esan izut, igual pixkat kontestu gehiago emate aldera. Eklektizismo... Bai, ez da izango mesedez bakarrik. Noski hori zen nire zati popestarra. Horia, bale. Eta gero dago, nire zati repipia ere manuen. Eta hor kotxean, noski ez nire erabakiz, baina entzuten zen abestietako bat zen Silvio Rodríguezen Sueño de una noche de verano, oso kanta polita. Eta ni, zazpi hori zortzurutekin abesten nuen, konbentzitu nago pelota egiteko gurasoei. Hiruren artean, Kriston kanta dago, Atera zeigu txikia pixa pelotilla, esaten zion, aita kamari. Ez duen ez zer ulertzen, noski? Pianola kasio eta zitze egiten, hau ere piano elektriko kuriosoa da, Yo soñé con aviones que nublaban el día, justo cuando la gente más cantaba y reía, más cantaba y reía. Yo soñé con aviones. Tamaraka horiek, paneatu talde batetan bestera. Produkzio oso kuriosoa da, Zuri Michael egiten dizu, gitarran face hau sartu, eta, ojo, Guai dago, De la clara mañana. Silvio da, egin dezake nahi duen. Dago bizkat aurreratzea kanto bizkatzea, eta estan de luzea da, ustedes. Si pienso que fui hecho Aurreatu bet? Vale, bai. Y para decir Arrebato bat emate. ¿Cómo es posible? Espectacular. Bajo tierra y oscuro. Y espero que mi sueño no sea mi futuro, no sea mi futuro. Si pienso que fui hecho para soñar el sol y para decir cosas que despierten amor, ¿cómo es posible entonces? Es que oso kantu ederra da, dena esan behar da, oso kantu ederra da. Blanca verde han echado basura en mi verde jardín. Si capturo al culpable de tanto desastre lo va a lamentar. Si capturo al culpable. Dena ematen ari da. Bai, eske, nik uste izango zara pelota egiteko, baina benetan asko gustatzen zidan bestia eta... Zipolita da. Oso, bai. Oso kantu ederra da. Eta azken kontekstua emateko, testuinguru pixkat osatzeko, kantu ezagunago bat, ezagunago ez dakit, baina agian normalago bat, bere garaian oso modan zegoen, eta ni oso fana izan naiz beti, Ken Zazpi taldearen fana noski, eta bereziki gogartzen dut, 2007an atera zuten Argiak diskoa, bere disko gogokoenetako bat, orokorrean,
gaur egun oraindik, eta gaueko argiak abestiarekin, oraindik gogoratzen ditut bidaiak. Guazen, gaueko argiak berreskuratzera. Zer nostalgiko, mesedez. Si saben cómo me pongo. Pa que me llaman. Periodismo. Argiak piztuta topatzen ditut, galera irteten aizen orduan, iluntzean norpisten ote ditu, argi horiek eskutuan. Atzo itzaltzen ikusi nituen goizean. Hoxe, hau nire hiru kantak. Jo, ze gauza, Zo ikuste zuen terapeutak jakin lezakela guri buruz haurtzarako musika hauen berri jakin da. Gizon ere terapeutak zer kontatu zidan aurrekoan? Zer? Egiten duela, nerabeekin eta eskatzen diela osatzeko abesti ben zerrenda. Eta idazteko eta ekartzeko zerrenda bat eta esan zidan. Eta badakizu ze abestik, eta badakizu horrek zenbat gauza esaten dizkidan. Eta nik ze baina entzuten duen abesti motaren gatik, eta esan zidan ez, beti dagoelako abesti bat, ez datorrena bat zerrendarekin. Eta abesti horren letra aztertzen dut. Eta hor topatzen dut benetan nerabea nola sentitzen den. Eta balin badira abesti guztiak agian, ez dakit, reggaetoia entzuten duela esaten dit eta zerrenda osatzen dit. Eta dena da reggaetoia eta festa eta drogak eta ipurdiak eta parranda eta ondartza. Eta bapatean balin badago abesti bat ez dena hain reggaetoia eta agian dena poperoa eta letran esaten duena ostiral gaua da eta etxean nago, esaten dit. Eta jak beti topatzen dut abesti bat, disonantea dena, eta abesti horren letrak esaten dit benetan erabe hori nola dagoen. Ze interesgarria. Wow. Oso interesgarria. Argiak pizten. Nik baina baretzen dut, botota. Ez, ariketa zaildu behar nuen, zen izango litzateke zuen erabe jaroko kantu disonantea? Oso zaila da galdera hori, Horrela... Ikuste dut badaki dela. Bai? Nik horrela bote prontoan nuke jakingo esaten. Nera bezaroko... eske... Hainize urtea konfirmatzen 97. Nik 12 urte nituen kanto batera zenean, baina beranduago deskubritu nuen 14 urte, 15 urterekin. Eta ze kantu da? Hau. Ismael Serrano da, Hace 20 años vivías atrapado en el gris, otro tiempo, otro color, y te esperaban impacientes en casa, te habían cogido y nadie sabía si vendrías hoy. El tiempo ha pasado, las cosas han cambiado, quizás se respira mejor, pero corremos delante de los mismos. Y es que pasado el tiempo hay quien no envejeció, y es que vivimos atrapados en azul, atrapados en azul, atrapados en azul. Ellos me protegen de ti, de ellos, ¿quién me va a proteger?
atrapados en azul. Bai, eta saiatuko naiz azalpena ematen, ez dauket oso garbi, naiz nire terapeuta, ez daukat 12 edo 14 urteko niarekin bat egiteko aukera, baina uste dut, garai hortan entzuten nuen musika gehienak baztuela askoz gehiago hori erromantikotik, amodio girotik, eta hemen esaten du ez, egunez uniformearekin gauez enkaputxatuta lege berdina ematen dute. Lloverán sapos y culebras, lloverán piedras. Bada oso kantu protesta, nik artean ez dut uste oso izakera politikoa sortua nuenik, baina zerbait esnatzen zidan kantu honek eta orokorrean Ismael Serranoren protesta giro horrek, ez? Eta uste dut nik enuela protesta egiten hainbeste sistema politikoarekin, baina kantu honek batetik biltzen zuela erromantizismo klasikoan bizi zen nerabe baten aspirazio iraganeko hori, ez? Cualquier tiempo pasado fue mejor delako hori, ez? Iragana beti izan zen hobea. Hortan kokatutako nerabe bat, ja nerabe daroan bazinen, ez? Romantizismoaren giroan, irakurren dituen erromantiko guztiak. Espronceda, Zorrilla, Becker, Victor Hugo, eta ume, hola, petulante bat izango nintzen. Eta era berean, banegoen aserre inguruarekin, banegoen aserre bere tokia topatzen ez zuen nerabe baten kontestuarekin, ez? Inguruarekin, bai, nahiko garai komplikatu izan ziren. Eta uste dut, bazegolor zerbait aserre hori nolabait transmititzen zuena, eta zan Ismael Serranoren kantu protesta. Eta berrio diot, nik enun beste protesta egiten sistema politikoarekin, baizik eta bizi nuen egoera horrekin, inguru horrekin, ez? Ikastolatik txikerra egiten zuen nerabe hura, ondoko belazetara literatura irakurtzera joteko. Pentsa, ez? Zein den perkala. Eta uzet kantu hau zela, hoi. Atrapados en azul, ellos me protegen de ti, de ellos, ¿quién me va a proteger? Eta gero, abestiak bide batez, entzuleok badu bigentzia ikaragarri bat, 97an dio, eurek babesten nautezutaz, baina beraien gandik nork babestuko nau. Eta gaur egun gehiagirekeria poliziala gurean erabat txertatuta, barneratuta daukagun honetan, uste dut esaldiak bere biziko indarra duela. Atera berri da beste polizia infiltratu bat, Nieves, Madrilgo mugimendu ekologistan, oain dela 2 ordu edo horrela argitaratu du El Salto diariok, eta justu esaten ari zinen, nahi. Bai, dudari gabe, duela hilabete gutxi jakin dugu, Kataluniako Omnium mugimenduan murgildu zen polizia nazional batek, emakume batek nola esan zuen, 3-4 edo 5 urteko harreman bat mutil batekin, eta orain txarrapatu zutela, zurretazko harreman bat zela, baina nik ez ditu txarrik egin da. Pixkat gauzaia ez dakite zein dena aditza, igual zeitateratzen 2022tik harrapatu duten 12. Pentsa. Harrapatu dutena. Zenbat egongo dira. Wow. 18 minutu dauzkagu eguerdiko 12etarako. Ez dakitzuek, ni ari naiz erabat improvisatzen denbora guztian, eta edukiak baztertzen, gaur erabili nahi genituen eduki batzuk, datozen egunetarako guzten, gustorari ginerako. Ez dakitzuek, nolait, identifikatzen duzuen, zuen kantu diskolo hori, zuen kantu... Ez da kantu diskoloa... Disonante hori. Disonantea izan ziteken hizkuntzaren gatik, ni nerabean nintzenean gehien bat ingelesezko musikatzen denuelako, pop izar handiak gustatzen zitzaizkidalako, edo bueno, ez hain handiak, baino, neska gazteak, Miley Cyrus estilo horretan, ez? Pablo Jonas aipatzen zuen bezala, ni han negoen Selena Gomez, Demi Lovato eta Miley Cyrusekin, eta orduan bainera bezaroan entzuten nuela gehien bat ingelesezko musika, eta orduan burura etorri zaita besti bat asko entzuten nuena euskeraz zena. Eta gian disonantea hortik doa, enuelako euskarazko musika entzuten, abesti hau izan ezi. Ze kantu zen? Latzen Lastana. Mama! Eta abesti hau asko entzuten nuen, eta egia da, nire bezako zerranda horretan disonantea zela, hizkuntzaren gatik bereziki. Latzen bueltan da?
Abesti hau, zer da abesti hau, mesedez? Gaina, ze kanto esplizitoa, Bai. Sendo hau, nahi nuke askatzea, kantu hau bukatzea. Eta gian bazen, lehenengo amodio hori, orain barre egiten dut pentsatzen lehenengo historia horiek benetako maitasuna zirenik ere nuke esango, eta barre egiten dut, baina agian nik ez entzuten nuen ingelesezko musika, baina benetan gero gertatzen ari zitzaidana azaltzeko, euskerazko zerbait behar nuen, ze agian ez nintzen hainbeste identifikatzen ingelesezko hitz horiekin, eta esateko ni nola nengoen maitasunak jota eta triste behar nuela euskeraz eztarriko korapil sendo hau nahi nuke askatzea esaten zuen abesti bat, eta agian bazeuden hori esaten zuten abesti ingelesak, baina hizkuntzarekin ere gehiago konektatzen duzu, zure ama hizkuntzarekin, eta agian ez da disonantea bakarrik zentzu horretan hizkuntzarekiko, baizik eta esaten duenarekiko. Agian hau da horrela gordinena entzuten nuena, eta nire lehenengo amodioen soinuan da edo, ez? Ostra, ona da, Pablo, baduzu zure kantu disonantea? Ez da inbeste disonante, igual. Baina bai da, disonante izan zen momentu batean. Nik aur repipia nik uste txikitan ez nintzela hain repipia. Izan nintzen gehiago nera bezaroan. Hora zin nintzenean bizkat euskal musika giroan sartzen, ez? Bagian jo-jonas eta horrelakoak alde batera uzten, eta baitare arreben musikagatik. Ulertzen, hemengo jendeak ere milionario izan gabe, intzezakela musika, hori da. Eta lehenengo kanta bizkatala euskal kantu bat obsesionatu ninduna izan zen Kerau taldearen Isiltasun ituna. Ze kantu puxka! Eta gaina horentzen, denbora asko jakin gabe, zeinen azen zehazki asko jakin gabe, esterik gabe kantu hori intzuten un asko. Askotan jarri dugu bigarren kafean, Bai. Oiala igo antzesten hasi. Eskezi hau Historio honek noiz utzi zion izateari ipuina bakardadea. Nera, bizkat, beste kanta gustokoak izan ziren horrekin, hau ez dator bat, agian, kurioso egiten zaitelako pentsatzea, beti izan nahi zela, txikitatik, eta uste dena ikerten zaigula, baina modu oso potentea gertatzen beti, garai bakoitzan obsesionatu aukin hauen musikari horrekin, bazkenean, ez dakit, antzekotasunak hartu ditut nik ere. Asko, esanen nik, ez dakit, 14 urtekin entzuten nuen hau, eta 15 urterekin ja ezagutu nuen Eraul musika taldea, Donostiako Eraul, eta horrek hartu ninduen guztiz, eta ja hasi nintzen obsesionatzen talde batekin, ez? Eta hortik urte batzutera, hasi nintzen beste talde batera, eta oso deigarri eta zaitu hori. Zakit, txikitan jo-jonas bezala izan nahi nuen bezala, nola, gari bakoitzen, bentsatak denei, niri jartan zita asko, nahi gabe, gustan zaizun zerbait egin beste, nahi duzuela bere bezalako izan inkonstientean. Juri, zure desan martzen? Ba, ez lehizan. Barruan pizti, kanpoan eure, moztu zenuen aria, kandela itzaliz, azala erre, eskoaren ernaria. Oso kantu ederra da, Isiltasun ituna, Pero bako eguzki argia, hemen daukazu gorreta hitxu, mutu den oiularia.
Entzuleok, 2 minututziko zaituzte guixiltasun itun hau gozatzen, eta azken 10 minutuetan primizia badokago zuentzat, Pablo Zurutu zairastortzaren lehenengo podcast mundiala, badatorrelako, bigarren kafera, naiz irratira, eta ez da, musika giroan egindako podcast bat. Nola? Kriston podcasta. Ederra, 9 minutu eguerdik 12etarako eta esan da bezala badaukagu zuekin elkarbanatzeko primizia bat datorren astean estrenatuko dugun podcasta eta Pablo Zurutuzak gidatu eta sortu duena. Zenbatetan pentsatu duzu, zure etorkizuneko etxean? Nik askotan. Nere esku egongo balitz, nere etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokienez. Edo hori diote. Egia esan, naiz gaian aditua. Egun okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, naizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituen gana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera. Bigarren kafearen eskutik Lubakian podcasta. Naiz irratia. Hauxe da gure primizia. Pablo Zurutuzak podcast bat ondo du. Eta podcast horren xetasunak ama marko dizkiguzu. Bai, baina niri lehenengo aukera izan dena. Esan nahi dut. Hau entzulek ez dut jakingo, baina hemen hasi aurretik, zuekin egindako lehenengo gauza, hori izan zen. Eta, ilusio handiz. Bost 6 saio izango dituen podcast bat da, etxe bizitzaren inguruan, eta etxe bizitzaren gatazkaren inguruan. Eta, bestakit, zer esan? Zer esango duzu, oso gaizki dagoela gora, ez da? Nik uste. Bai, bizkatu hori izan da gai nagusia, baina nik uste saio honen zati interesgarrena dela
nondik hitz egiten den. Bai. Azkenean, nien naiz aditua gaian, eta hori lehenengo, ja promozio bideoan ere esaten dugu, eta izan da, gaina ez izan fikzionatua, izan da benetazko formakuntza prozesu bat. Non joan naizen jendearekin hitz egiten, eta gonbidatu ezberdinekin gelditzen, ikasteko gaian inguruan oso didaktikoa da. Niretzat hori da interesgarriena ez, etzara aditua, etzara arkitektoa, etzara etxe bizitza sindikatu bateko bozera mailea, etzara politikaria etxe bizitza kontuetan, zara Euskal Herrian bizi den mutil gazte bat, bere kezken artean badagoena etxe bizitzarena, gaur egungo gazteengan inkestek erakusten diguten bezala, badelako kezka bat oso orokortua dagoena, eta ikuspuntu hortik abiatuta, galdera oso interesgarriak egin ditzakezu. Eta horre, ez da pixkat podcasta du ornitu osatu, nolabait eduki edo jakituri hori jarri duten pertsonak ere, ertz eta ikuspegi desberdinetatik bildu dituzu, eta nolabait, etxe bizitza kontzeptua definitzera ino edo, ez? Bai, pixkat hori, ez da, lehenengo bost saioetan, bost gonbidatu izan ditugu, esan barra dokat ere, ez dutela bakarrik egin hau, Iker de Laoz arkitektoarekin gidoiak eta osatzen ibili gera, pixkat formatua zegoen norbaitekin egoteko. Lehenengo saioan etorri zen gurera arkitekto bat, botoko ditut, ez? Bai. Lehenengo saioan izan genuen... Ez kontatu denak. Hype, pixka bat sortu behar dugu, Ados. Lehenengo atalean bai? Lehenengo atalean, urrengo astean entzuteko aukera izango duzuena. Jonander Agirre Mikelez, arkitektoa izan genuen gurean, gomendatzen dizuet Jonanderren informazioa, ebiaz Instagrama eta begiratzea. Ez delako bakarrik arkitekto soia, bizik eta asko publikatu du etxe bizitzaren inguruan, eta ez bakarrik etxe bizitza fisikoki okarren horretan ez, eta egoeraren inguruan, eta pixkate zer egin daiteken, zer egiten den, eta guztiek komentatu genituen berarekin, eta lehenengo saioak izan du etxea zer den, eta hori izan zen lehenengo saioaren helburua, definitzea etxe bizitzaren kontzeptua eta arazoa. Eta hortik abiatuta, esan da bezala, beste inguru batzutara, politikak zer egin daiteken, gentrifikazioaren arazoak, etxe bizitzarako sarbideak, espazio askotara edo. Bai. Jo duzu, eta... Nik uste oso borobila gelditu dela azkenean, aspektu asko hartu ditugulako kontuan, eta jende oso interesgarriarekin hitz egiteko aukera izan dugulako, oso aditua den jendearekin, eta esan nik asko ikasi eta pentsatzen dut, mentzuten duenak ere asko ikasiko dela. Hori da puntua, Pablo Zurutuza, ez dela podcast hau gidatzen aritu, gaian aditu bezala, baizik eta, gutako edozeinek bezala, gaian jakin mina izan, eta adituen gana jota. Eta luxuzko adituak, eta oso konbertsazio interesgarriak ondu ditu, datozen astetan zuekin elkarbanatuko dugun podcast honetan. Nola izena du? Lubakian. Esan berriro? Lubakian. Hora bai. Kazetaritza. Egon gelan bazkalduko dula Txakurrak bere Entzuleok, Paulo Zurutuza irastortzak osatutako Lubakian podcasta badator, bigarren kafean eta naiz irratian eta plataforma guztietan entzunal izango duzue, eta datozen egunetan xetasun guztiak emango dizkizu egun, noiz estrenatuko dugun, eta noiztik nora entzunalko duzuen. Kutxarraldoi bat iritsi da irratira? Nere bizikleta hor barruan dago? Ez. Inigo, esan dezu irratxai honetan gaur bizikleta bat oparituko didatela, eta... Gaur? Ezakizuzu noiz. Egunean zehar. Nere esku dago noiz, baino... Zure esku dago? Bai. Oi. Txakitori hona den. Eta esan dut, agian, alegia. Azkenean, ohera joango naizela eta ez liburu, ez La Rocha eta ez bizikletari. A ber, gauz esan gaizut. Miren agurmea beren amora, eta frantxesan menduzu. Nire liburua dela, ez didatzela oparitu nerea den liburu bat. Entzuleok, esan da bezala, Lubakian urrengo astetik aurrera entzun gai izango duzu etxe honetan, eta gu orain, martxa egiteko moduan gara, bihar bueltan izango gara, baina amabiak puntuan, 2 minutu barru, azken ordukoari helduko dio hementxena izirratian. Paulo Zurutuza datorren aste azken erarte,
Aio. Naiz eta nien naizen hemen egongo. Bueno, orduan bi astazken barru ikusiko gara. Hori da, Goiuri Izaiz Arandia, bihar arte? Aio. Eta zuek entzule plazar baduzu, bihar goizeko 11:05 hementsi izango gara, baina oraintxe informazioari heltzeko momentua. Aita Santuaren inguruan ere azken ordua jakiteko gogoz bazarete Goiuri bezala, geratu hemen gurekin Naiz Irratian. Bere ferekak eskatzen dizkit egunero gerratik itzuli banintz bezala da. Zerbait sumatuko zuen behar bada. Hogei arte zenbatzen ikasi du iloak, zenbat urte dugun galdetu digu hau. Zenbat urte da hori osaba hartu ditut maitia, bi aldiz pentsatu gabe. Keep calm and bigarren kafea.